amakenduta etxera iritsi lasaitasuna zer dago egiteko geuk nahi duguna ostira gaua da autoan sartu banoa gabon denoi nere agurra zer dago egiteko geuk nahi duguna lege gaua da lehen tragota kaladarekin jaganagoaz denok egan asteragoaz instrumentuak prez dira sentitu gure filina lau makia eta bagoaz ospiral gaua rege gaua da erritmo abarnean dugu jamaikar sustraiak euskaldun bihurtu elkar zaitez tribura
century. Come on, my brothers, let's sit and talk.